Kaixo, zenbaki kuantikoen bigarren bideo honetan, bueno, urrengo ariketa egingo dugu eta urrengo ariketa hau egiteko erabiliko dugu aurreko bideoan azaldutakoa. Ikusteko zer errestasun mota ematen diguten. Osea, hau ez da zerbait berria edo asmagarria, baizik eta gauzak ulertzeko beste modu bat nire ustez eta nire ikasleekin ikusi duala erresten diela bizitza. Vale. Ematen dizkugute lau zenbaki kuantiko azkenan, galdera da ea gure hotelean hori marrastuko duguna existitzen den elektroi bat zenbaki hauek dituena, bale? Horrein jarriko dugu horretela. Hotela eta gauza hau ikusterakoan ez baduzu ulertzen zer esan nahi duen ezebez, horrek esan nahi du aurreko bideoa duzuela ikusi, aurreko bideoa azaltzen dugu zelan ulertu zenbaki kuantikoak, bueno, zelan irudikatu zuen buruan kalkuluak egin alizateko. Ados, hemen daukagu gure hotela, hemen hotelaren barruko logela bakoitzaren ikuspegia, hemen oraintxe bertan salduko dugu zer den hau, eta hau da ikusi nahi duguna ea betetzen den, joan gara banan ikusten, bale. Hemen matematikoki adierazten dut hotelaren egitura, ez dute zer berririk esaten. N honek adierazten du atomoan maila energetikoa eta gure hotelean adierazten du solairua. Honek esan nahi duena dagoela bat, bi, ez dagoela 0. solairua. Lehenengo solairua da bat, ez da existitzen N berdin 0, bai? Eta kasu horretan ikusi dugu zazpira arte heltzen dela. L, gure logela, esaten du L-ren balioa joango dela 0-tik N minus batera. Horrek esan nahi du, lehenengo solairuan N bat denez, zenbat balio du N minus bat? 0, ez da? Beraz, L, lehenengo solairuan joango da 0-tik 0-ra. Beraz, 0 esan daiteke bakarrik. Bigarren solairuan, N berdin bidenez, biken bat bat balio du, beraz, L esan daiteke 0 edo bat. Horregatik agertzen dira bilogela. Hirugarrenean egongo dira, beraz, honek adierazten duena eta marrazkian adierazita dagoena berdin-berdina da. Seguia marrazkian ikusi dugu nola lehenengo solairuan logela bat bakarri dagoen, bigarrenean bi, hirugarrenean hiru, laugarrenean lau, hori da L honek adierazten duena. Ze adierazten du M? Gure kasuan M erabili dugu oheak izendatzeko. Fijatzen bazarete, modu matematikoan adierazten badugu M joango da minus L-tik plus L-era 0-tik pasatuta. Hartuko dugu adibidez D moduko logela zinetan L berdinbideen. Bale? Ze OE motak, ze M motak agertuko zaizkugu logalaren barruan? Goratu hau deitzen dela. Bai energetikoa, orbitala, azpiorbitala. Galdera da. Ze azpiorbital egongo dira orbital jakin baten barruan? L berdin bi logelan edo L berdin bi orbitalean egongo dira bost OEs berdin zergaitik. L bi denez egongo da minus bi, minus bat, 0, bat, bi. Minus bitik plus bira, 0-tik pasatuta. L berdin iru bada, joango gara minus irutik irura. L berdin bat bada, minus batetik batera, eta beti 0-tik pasatuz. Eta L 0 denean, ba minus 0-tik 0-ra bakarrik 0 izango dugu. Beraz, beste modu bat jakiteko zenbat OE egongo diren logela baten barruan da hurrengoa. Egongo dira bi L gehi bat. Fijatzen bazarete, L 0 denean, bi bider 0-0 gehi bat, OE bakarra. L berdin bat denean, bi bider bat bat gehi bat, iru, iru oe. L berdin bidenean, bi bider bin lau gehi bat, bosto, eh? Bi bider iru sei gehi bat, zazpio, eh? Bale? Honekin jakin dezakegu zenbat hobe ongo diren. Baina hoe bakoitzaren zenbakia jakiteko goratu. Minus L-tik, hau da minus batetik, batera. Minus bitik, bira. Minus irutik, irura. Bale. Behin hau azalduta, bueno, eta azkenik S. Gogoratu, esaten genuela aurreko bideoan, hoe bakoitzean bi elektroi jarri daitezkela, buruz gora edo buruz bera. Pasango dugu elektroia buruz gora badago, S izango dela plus bat zati bi, eta elektroia buruz bera badago, S izango dela minus bat zati bi. Sek adierazten dugu bakarrik elektroia buruz gora edo buruz bera egongo den. Az gaitezen beraz gure lehenengo pakete kuantikoarekin. Honek esaten digu, existitzen alda elektroi bat, bueno, egon daiteke elektroi bat lehenengo solairuan, bale, lehenengo solairuan, ederto. Lehenengo solairuan 0. logelan, bale, lehenengo solairuan logela bat dago eta 0 zenbakia daukana, oso ondo. 0 logela horren barruan OE bat 0 zenbakia daukana, begiratzen dugu L berdin 0 bezalako OEetan, begiratzen dugu eta bai justo OEa 0 zenbakia dauka, oso ondo. Eta azkenik elektroia plus bat zati bi buruz gora dagoena, bai, ez dago inolok arazorik. Ikusten dugu lehenengo solairuan dagoela 0 logela, 0 logelaren barruan 0 OEa, eta 0 OEan elektroia buruz gora egon daiteke, beraz, pakete kuantiko hau existitzen da, ez dago txarto, ikusiko dugu bigarrena. Gure bigarren paketea hau da, honek esaten digu, bigarren solairuan, beraz, bigarren solairuan gaude.
existitzen alda logela bat bi zenbaki daukana, ikusten dugu bigarren solairuan existitzen diren logela bakarra direla 0 eta 1. Zergaitik? Logelaren zenbakia doa 0-tik n minus 1 erarte. Horrek esan duela, ez dela inoiz egongo solairua bi bada, ez da existituko bi gela. Solairua hiru bada, ez da existituko hiru gela. Gehienez jota existituko da txikiagoa dena. Beraz, n bi solairuan ez da existitzen L berdin bi logela. Beraz, ja ikusten dugu zenbaki hau txarto dagoela. Beraz, multzo hau ez da existitzen. Eta, ariketak esaten badizue. Eta esan zergaitik, esaten duzue, L ezin daitekeela izan n-ren berdina. L, bigarren zenbakia, ezin daiteke izan n-ren berdina. Gogoratu zenbaki kuantikoak, lugar jarriko ditugu hemen, direla n, bigarrena da L, hirugarrena m, eta azkena s. Bigarren zenbakia, L, ezin daiteke lehenengoaren berdina izan. L, gehienez jota izan daiteke, n baino bat txikiagoa. Gure hotelean ikusita, hotela buruan badaukazue, argita garbi ikusten da, ez dela existitzen logela hau, eta nola ez dena existitzen, hor ezin daiteke elektroia jarri beraz, bigarren pakete kuantikoa txarto dago. Hirugarren arekin goaz, galdetzen digu, hirugarren solairuan, ados. Bigarren logela, hirugarren solairua existitzen da bigarren logela? Bai, hemen daukagu, momentu zontos goaz. Minus bigarren oean, joan bargar ikustera ea logela horren honen barruan, bai, zeintzu diren dauden zenbakiak. L berdin pi denean goratu egongo dela minus bitik bira. Minus bi oea dago? Bai, hemen dago. Beraz elektroi bat buruz bera hemen. Ikusten dugunez, hirugarren solairuan L berdin bi logelan M minus bi oean elektroi bat buruz bera egon daiteke. Beraz nola guztia betetzen den, pakete kuantikoa ondo dago. Eta azkenik ikusiko dugu azkenengo multzoa. Eta da gure azkena, lau 0 bi plus bat zati. Esaten digu laugarren solairuan. Laugarren solairuan, L berdin 0 logela, bai? Existitzen da. Logela honetan gaude, ez da? Hau bezalako logela batean. Existitzen da bi zenbakia daukan oea? Ikusten badugu, logela mota honetan oe bakarra dago. Eta oe horren zenbakia da 0. Ez da existitzen bi. Beraz, bai esan dezakegu, ez dela existituko hau. Naiz eta beste hiru zenbakiak ondo egon, 0 garren logelan ez dago bi oea. Hizkuntza zientifikoan esan da, 0 garren orbitalean, hau da, S orbitalean, ez da existitzen azpi orbital bat, hau da, oe bat, zeinaren M zenbakia biden, beraz, hau ez da existitzen. Zelan idatziko genuke matematikoki? Esango genuke. Nola M-ren balioa doa minus L-tik plus L-era, L berdin 0 bada, M-ren zenbaki posibleak 0 izango da bakarrik. Eta gure kasuan, bi da. Eta nola, ez den hau, ba, ez da existitzen. L berdin 0 logelan, S logelan, existitzen den OE bakarra, izango da, M berdin 0 daukana. Gogoratu, N solairuak, hizkuntza zientifikoan, mai energetikoak. L logelak, hizkuntza zientifikoan, orbitalak. M OEak, hizkuntza zientifikoan, azpi orbitalak. Eta azkenik elektroiak buruz gora edo buruz bera gotea, hizkuntza zientifikoan, espinak. Bukatu dugu ariketa honekin, urrengo bideoan ikusiko dugu beste ariketa mota bat zenbaki kuantikoekin zer ikusi daukana baitare, motelaren irudia erabiliz.